Esti Etxeberria, Gabon, gure Julian. abeslaria. Zer moduz? Ba, ongi. Ondi. Bueno, badakite, konfinamendu izan duela gogorra mundu guztiarentzat, baina zuretzat konfinamenduak balio izan du burun klik bat itxiko, ezta? Bai, era bat. A ber, nor eritzizea? Zer nolako erabaki hartu duzu, zea hausnarketa egin duzu? A ber, ni konfinamendua bakarrik pasa egin nuen, ez? Hola, rapatu zitzaeten, eta hasi nintzen esmulerekin, eta horrela, pixkat abesten jendearekin, ez da? Eta, konturatu nintzen, ni, tabernaran iten nuen, ordu pila batetan, ez da? Eta ni bizi bat eukiko dutela, eta bizi hontan, nahi dutela abestea dela, ez? Eta, hortan nago. Osea, eta, ostalaritzan ari zera lanean ere? Ez, utzi. Ja, utzi duzu, ja, ari zinen. Ari nintzen, oin hartu topen, ja, 32 urte egin behar ditut, eta nahi dut pixka bat, oin beti lanen hon naiz, eta... Hola bestuta, bera, eizi kantuan, finala, zuk irabazi zenuen, hola bestuta, nola ez zuten hortuko barrakazta mundu hontan. Ez dakit arrakazta, baina. 5 segundu entzun dezagon, bira, zuzen zuzenia gaina. Iopa, Brian Johnson, kaso man. Horren. Eta gaina, etzen dutela denbora askorik kantaketa prestatzeko, eta nahiko improvisatuta, izugarizko meritu du abesti horrek, eh? 23 urtekin. 23 urtekin, amiga. Denbora pasada. Musika munduan ere bazabiltza, DJ lanetan eta bazabiltza. Bai. Musika elektronikoa, bai, ezautu nun, betian gustatu izan zaitez, baina bai, ezautu nun momentutik, bai dut lagunak ere bai, DJ lanetan ibiliak, eta hasi nintzen behaiekin, ni beti banekan, sutxoi probatzekoa, eta probatzea izan zen, eta gaur arte, ez, asko gustatzen zait, eta ordu pila pasatzen ditut musika gainetik bilatzen, ez, jartzeko musika. Baina profesionala daukazu ja, bai. Bueno, pues hortikan aldo batetikan, sormena bestaldetikan, eta gitarrarekin teaka. Hori da. Joan prestatzen, ze antxe daukazu gitarra xuriura, zuria dana, eta laister abesti bat kantatuko dugu. Gitarra txuria, oso politak txuria. Bueno, Esti Etxeberria, zu prest haude, zure abesti propio bat abestu barzu, ilunean, erramardun, ilunean, zuzen zenean, zuekin, Esti Etxeberria! Txuri beltzean ikusten, ilun dagoen bihotzak, gorrotoz beterik, dut nik ahotsa. Baso mortoan itxota, notza, garra zapore duen bertsoak, beti txiak dauden lehioak, lore gabeko da berria, iluna dagoen argia. Eguerdian ilargia, lainotutako haurtzaroan, basoan galdutako nerabeak, heldutasunera itxuetako iritsi egin da. Bide aurkitu nahian, ilunean, txuri beltzean ikusten, ilun dagoen bihotza. Ze ona, eskerrik asko, Esti ilunean abestia. Ze bolilla. Eta biztana, igartzen da zelako potentzia daukazun ahots horretan. Ikaragarri da, oso suave. Ze bolilla. Ikaragarri da.